Arratsaldeon, eta ongi etorri txorienera. Bueno, nik gaur ekarri zut, Patri, niretzako, txerrian dena jaten da. Bai, hori izaten da, ez? Dana, aprobetxatzen dala. Dena. Eta zure zatirik gogokoena? Baukazu lan txerrian zati bagogoko, txuleta, pernilla, xolomoa... Belarrixa. Belarri sali esara, eh? Bai, gustatzen jatpila bat. Holan kurruskari nire makitzen dau, ikain. Baneri txerri solomoaren burua gustatzen zait. Hau da, atalik zoragarrien, hau xamurra da. Hor, jendeak erosten duenean bandejetan solomoa dana, lehorra. Honek, koipea dauka, organtza dauka, bitartean xamurra da, gixauan jan aldozu, xarra da moztuta jan aldozu, gaur ingo duen errezetan erabili aldozu, iruditzen zait dela atal bat zoragarria, eta baina merkia da. Gutxora 6-7 eurotan egoten da kiloa. Bueno, honekin ingo du, txerri mamurtu hamburguesa, hori bai, edo zin modutan ez, Bloody Mary era da. Bloody Mary koktela? Odoltsuaren, bai, koktela ere prestatu dizut, hemen ekarri zizut osaiak, eta hori izango da saltza oinarri. Legunea hori egiten, egazkinean tomate zukua segatik, Bloody Mary askotan edaten da. Ba, ingo du olako biurrikeri bat, eta saltza horrekin eingo du. Hau, azteko, bigarren errezeta, Biteli. Ba, bigarren errezeta, txerrixana, dana aprobetxatzen danez, sobrasada bat ekarri dut. Belarrixan ostian, igual, nire esatik gogokoena, oan txoixu bada bakitu golan, igurtzen dana, Mallorcan tipikoa dana, eta hori ingo porru erre batzukin, eta burrata gazta batekin zerbitzatura. 3 osagai bakarrik, 4 olixokin da 5 gatzakin, baina ez dau, SB geixabi, ikusiko zu zelako goxua. Zuk osagai bat, baino geixak daukatzu ez? 3 baino geixak. Pila bat dauzkat, zegero lagungarria moduan ospinetako barazki batzuk eta indizkio, baina, bueno, az gaitezen lanean, zet lana badaukagu, eta lehen errezeta horrela joango da. Solomo burua, gatzez, piperrautzez eta piperbeltzez ondu eta gorritu egingo du lapiko batean. Lapiko hortan, kipula, apioa eta aparatxuria erregosten jarriko ditu. Bien bitartean, Bloody Mary koktela montatuko dugu. Dena erregosten dagoenean, saltza gehitu txerriari eta laberatu egingo dugu 8 orduz 100 gradutara. Bien bitartean, ospinetako barazki batzu prestatuko ditugu, eta gure txerri solomo burua inda dagoenean, mamurtu ingo dugu, saltza birrindu, horri pixka bat gehitu, eta ero hamburguesa baten oinarrian gure txerri mamurtua jarriko dugu, ospinetako gure barazkiak eta gozatzera. Orduan... 8 ordu, esan dozu? Bai, berez, temperatura basuan inbar nuen, 64 gradutara 8 orduz, baina esan dut, kratzo hitz egiten lagunekin dauda, baina ez daukaguno katxarru hori nola ingo dugu. Bueno, 8 ordukin ziur fenomeno behatuko zaizuela. Nik etxean 100 gradutan jarri du labea, jartzen duzu hau, tapa jarri, ikusikko duzuetana, eta benetan gero desegin egiten dara. Gailua izaten bazue, temperatura basuan egitekoa, 64 gradutara jartzen duzu, eta hoxe, beste 8-10 ordutan izaten duzu, emaitza berdina. Orduan, hau nola da inglesez? Pulled pork. Pulled pork, ja. Bueno, hori egiten da, estatu batuetan nolako egurrezko labeetan, ordu askotan erretzen da, ke guztu ematen dio. Guk horretako berako piperrautzak badauka ke puntu bat, eta hori lortuko du hau botatzen. Orduan ingo duguna, gatza, piperbeltza, eta gure piperrautz hau botako dugu, ondo igurtziko dugu, eta gorritzen jarriko du. Eta hor, gero jongo da, saltza. Eta apioa esango dute, zati, zigor, ez da apio zalea. Bueno, gero kontatuko du pixal, baina Bloody Mary koktelak apioa darama. Orduan, apioa sartu behar zitzen. Eta gainera, tipikoa da koktela eskatzen duzunien, edarontitxotan oran, adartxo bat jartzen dut zuela. Bueno, gustatzen gako nahi, gustatzen gako. Pulled porka, edo pulled porka da errezta honen izena, berez, euskerara itzultzen badugu, nahi dago esan txerri mamurtua. Ez da, normalean egiten da marinatu, ordu luzez, temperatura basuan kosinatu, eta gero egiten dana, berak askatzen ditun zukuekin, eta hola, egiten dan saltza berezi batekin, mamurtu, eta gelditzen dagolako, ez dakit, nik uste hemen bebai, egiten dagunean, edo, bueno, gehiago, igual, Espainialdian egiten dana hau, eltzekaria kozido da horrek, aragixak eta mamurtzen dinak, da, jendeak horrekin egiten dago kroketak eta... horren kontzeptua, baina txarrixakin, eta gehiago estatu batuetan. Jatorrixa dauka estatu batuetako hegoaldian, baina esaten da, berez jatorri originala edo, badauela Karibeko kostan, eta gero, kolonoek eraman zabiela estatu batuetara da, gero kosina usara. Orduan, txerrixa egosteko edo kosinatzeko
prozesu desberdina dauz, zuk esan duzu moduan, badauz olako egurrezko labiak, badau jendeak barbakoan itxen dauela, labian, edo, bueno, guk hemen txorienen erabili izan dugu, temperatura baxuan susbide, hau izeneko, katxarrua, teknologia, edo sukaldaritzako tresna, berezia. Eta hori da, zigorrek noiz baitxein da, hemen txorien, indio jarra, oiaskua, da, bueno, haragi desberdinak egin ditu. Eta, arrautzak bai, eta da, olako, bueno, uretan jartzea, ura, temperatura konkretu baten, plastikozko poltsa baten ontziratzea, utxian kozina biosuna, eta gero, hori programatzea denbora bat, eta temperatura berdinean mantentzea. Segisa da, hori nahiko zaila dela, guk vitrozeramika baten eitzen badugu. Azkenean temperaturak gora eitzen dago, bera, da azkenean mantentzia 64 gradutan oso zaila da. Orduan, horrek ahalbidetzen dutzu. Gailua hori, ron erraro deitzen dara, etxean izaten baduzue, eiteko modua berdina izango zen. Aurrena, gorritu ingo nuke hemen, ez da zetan gorritu behar, baina ni gorritzen badu gero saltzari zaporea emango dio. Orduan, gorritu ingo nuke asmoa zan gorritzea hemen, gero pultzan sartu, utzean ontziratu, eta esan dako, 64 gradutara, 7 ordu eta 53 minutu. Horan, guai hau geratzen da. Eta hartu, eta horre egiten duzu, eta horrekin gero hor suku batzuk ateratzen dira, suku horiek gero hemen barazkiekin da izango genuken, saltzara botako genituzke, ze hor dago, sustantzi pila bat geratzen da, ez? Guk egingo dugu, errezaldera joata, Eta esate izu, 8 ordu esan du, kutxeokin june ikusten, baina asmoa da, eta labe asko gaur egun badaukate, temperatura baxuan kozinatzeko, eta da, 80 graduta oso energia gutxi txupatzen du, eta berdina izango zen emaitza. Orduan, oin, esan dako hemen, gorritu ingo du pixka, gero atarako du, eta jungo naiz bitipula, 3 apio adar, eta baratxuriak eta txikitzen, gero hor erregosten jartzeko. Oso ondo. Eta hau tipikoa izaten da, behin txerrixa mamurtuta dauenean, egisa da sandwichetarako eta hamburguesetarako da holan, ez? Normalen egia da, entzaladan ez da ala jaten. Ez, totiko beti izaten da ogi artien. Eta hori laguntzen da saltza desberdinekin. Ohikoena barbakoa saltza, hori tipikoa, baina gero aukitzea ditu saltza desberdinak bai, hau estia eta ziapean azten ditu saltza, jogurta, tximitzurria, aneta, gero horia, zuen kreatibidadean arabera. Eta batez ere, gustuen arabera. Ze oso kreatibo ez zaitezte jarri zerbait eta ez bazaizu gustatzen, ez du bali ezertako, Hortan, mesedez... Hala ere, zigor gaur, nahiko kreatibo jarri zarazu Bloody Mariarekin. Bloody Mary, ostra, nik enekin da izena nundi zetorre. Nik besta, kontau. Bueno, hori omen da, horre nola da, Inglaterrako, hor bi teoriero daude, hor bazola erregina bat hau 1400 pikuan Tudorren alaba, zeinek, bere garaian, odol pila bat, izuri izan, borroka pila bat egon ziren, eta bere omenez, omen dala, ze azkenean da, kolore gorria, eta horretik odolaren horren itxura omen daukolako. Meri odoltsua. Meri odoltsu hori, eta lehen kotel hau izan zen 1921 batean, eta lehen neurria ziren, neurri berdina, tomate saltza, vodka. Hori izan hasieran. Gero, aldatzen junda, onja botatzen zaio Worcestershire saltza, tabasko tanta batzuk, limoi tanta pixka bat botatzen zaio, eta zer gehiago dauka, apioa gugestigo botako kasu honetan, baina apio gatza gomendatzen dut erabiltzea, eta zer gehiago, hori uste dut, vodka tabaskoa, Worcestershire, limoi pixka bat, nik botako diotolako porto ardo pixka botako diot. Oso ondo. Baina, hori gero nasketa baino ikusiko zuen. Nik hemen, oli hontan, kipula pare bat, eta apioa erregozen. Untxe, egisa da, lehen edate kontuetan daulan, izaten ginela, gehiago klasikoak, eta betiko kopak, ni gintoni zalianaz, beste batzuk, ez dakit, kubata zaliak, olakotan, baina gaur egun zenbat kokteleri dauzen bebai. Ez? Kokteleri gainera, oitxuta gauz, goi mailako sukaldaritza ikusten, ez? Baina gaur egun bebai, badau goi mailako kokteleria. Eta itxaitxuste, olako, hori, nahasketa holan originalak, edalontzixak bebai, izeten die ikusgarrixak, eta, zerbitzatzen dutzue, izango bazan bezala, Michelin izar bateko jatetxe bat orduan, benetan bitxia. Eta horietako lan klasiko bat, bada Bloody Mary koktela. Kasu honetan gainera, gaur, saltza moduan jango dugula.
Beraz, goxu bat, zigor, erabili dozun txerrixa, euskal txerrixa da, edo... Euskal Herrian hasitakoa bai, Vale. Isurtzan, gainera daukat hori, holakoetan deitu hartu eta zuen harakina, deitu, Alberti, hau behar dut. Bueno, hau, Isurtzan hasitako txerria, orduan, Euskal Txerria arrasakoa, ez da, baina Euskal Txerria, bueno, ez da, hola ezagutu nuen, baina euskeraz jakingo. Hori, eta jatorrizko izendapena ofiziala ez dauka, baina badakigu jatorriz Izurtzakoa dela. Izurtzakoa da, hori da, gaina. Guretako, bada. Garate kasitxako, ezagutzeitu gainean, no kasitxuen da, Ana. Ordoa ja arpegia jartzen dizu, eta beste konfiantza, temate dizu horre, Patri. Bueno, aurpegi horrek ziur izango ditxula Euskal Txerrian, baulan, bere izitasunak, ez? Belarria hundixako lan begisak tapatan dotzanak. Euskal Txerri izango zan, bai. Eta burualde, da, ipurdi beltza. Ez? Holan izaten die, haundixak azke bizi die, ero horrek izaten die behintzat Euskal Txerri autoktonoak. Elikadura oso naturala daukitzen dabe, azkenean, hemen daukaguna, belarrak, gaztainak, eskurrak, eta egisa da, produktua daukala kalitate pila bat, baina galtzori izan egon zala. Bai, 1974 urtera arte, Euskal Herrian zauzen 3 txerri arraza desberdin, bat azan, Bastango txerrixa, Gasteizko txatoa edo muturmotza, eta bestia esan Euskal Txerri arraza. Honek itxusta negarrez. Ez tipulagatik, Ez nau txerrixengatik emozionatzen, Lehenengo bi arrazak desagertitzen. Negarriteko zerbait bada, Patriz. Tipula ere bada, baina hori ere, bueno, tamalgarria ere badan zerbait bada. Eta gainera, niri, pentsagatena da, galtze prozesu horretan, 1928an, zauzen Euskal Txerrixan 158.000 buru, eta gero 1980an, Patrizia Beiteli jaiozan urtean, bakarrik 25 baino ziren geratzen. Osea, zigorriturrieta jaiozan urtean, 3 arraza zeuden, 3 eta 14an, horrean, eta ez dakit zigorra iturrieta etorri izan da, arraparri, pasarri, arrasar. Nana izaben. Segurak hartu da, esnia eta txerrei xolomo burua, da holan desagertu ziren, ez. Baina, bueno, egisa da, 1928tik, egotera 158.000, da gero 25 baino ez, ostras, galtze prozesua ondixa dela. Horregatxik, berreskuratze lan bat egon zan, eta gaur egun dauz 4.000 buru. Holan kalkulatzen da. Ez direla asko, baina, bueno. Ez. Claro. Ez, baina, bueno. Baina baki zaitxik ez da jente animatzen. Denbora asko behar du azteko, ez dia bestia hilabete gutxitan ja saltzeko moduan ez, hauek bere denbora urtea behar dituzte, 2 urteetan ero behar dituzte, ez dira horren handiak egiten, da orduan, claro, la gente ez zaila interesatzen. Hau da laburpena. Azkenean, kostu prozesuak da bestiak produkzio askoz be erraixa daukalako, produktiboagoa dalako, eta jendeak horrek nahi xabitxu astea. Baina, bueno, gero galtzen baditzugu arrazak, gero mundu osoak esan dago, zelako pena, ez? Pena bai, baina jakinda, ez? Da gaur egun aukera dauzkal. Bueno, Patri, Bloody Marya prestatuko dut. Bloody Mary bat nahi alduzu, Bueno, egazkinean gaude, tomate saltza, Patrik Lemunien pasata gogoratzen zaite, aipatu zen nuela tomate hori. Hau da, tomatea egunekoen bakarri birrinduta, ez da eskipulaik ez ezer. Bueno, gu botako dio pixkat gutxio, vodka botako dio 3-4 koiarakada. Gero, esan dagoa, oporto ardoa botako dio, doneko 6 kutu bat emango dio, pixkat bakarri. Bai, Worcestershire saltza. Worcestershire saltza. Hartu, eta txorro eta 2 koiarakada eder botako izkio. Barrura! Tabaskoa, tanta gutxi batzuk esaten du, tanta gutxi batzuk esaten duena, tanta gutxi batzuk, ui, dana botatzat. Bueno, tanta gutxi batzuk, pikante pixka banik. A ber, gero, ospinetakoak hemen pipermina jarri txutu. Ez zua botako duzu ahotik, ez dakit izango dan tabaskoa, vodka, oportoa, baina, zehose? Gatz pixka botako dugu, piperbeltza ere botaten zaio beti, eta esan dako, hor botatzen diote apio gatza, dala, gatz bat, apio zapore daukana. Neurri hontan, 8 bat buelta, ze bestela 2 ero eramaten ditu. Baina hau jendeak gustu zeraten dago. Antza, bai. Nien ez bat ere koktel zalea, baina, holan izaten da. Eta ero, Kalimotxoa bai koktel bada, Kalimotxoa koktel bada, Bai, hombre, Rioja Libre. Zuk, Kuba Libre hartzen zu, ni Rioja Libre hartzen du. Hori da. Bueno, eta zer gaino zer? Kalimotxo izena algortatik datorrela, adopzioko erretik. Kalimero eta... Eta motxongo.
Bueno, hau izango zen, gero apio adar batekin nola nazita, gure Bloody Marya. Hau ez da, bueno, neurriak eta inditu gutxi gora bera, gero koktel baterako, ez da. Osa, hau berez izango zen edateko, baina zigorrek erabili bidau, saltza moduan. Saltzan oinarri eta zaporea, hau izango zen oso saltza, esan dezagun, atomatatua. Eta egin behar duguna da, labean tapauta ingo du. Orduan, honek ez du behar estaltzea, ez da izango gixatu bat itea moduan. Estalin beharko genukela, erolan. Ez, hau izango da, bere ezetasuna hemen botatzen jungo da, eta nahi eta nahi ez, tapa aluminio papera, zerbait jarri behar diogu, lurruna atera ez dezan, da hor barruan konzentratzeko zapore guztiak ordu luzez. Hemen daukat, ereinotza, eskaia eta erromeroa. Vale. Tak. Hablako... Listo. Lotuki bat, eta labean sartu aldan tapa bat. Vale. Hau, labera sartu alda, burnizko horrelako edozein tapa hartu, eta esan dakoa, labea daukat eunda gradutan, eta, venga, 6 ordutara behiratzea izango zen, baina hori, behar desegin inbertzabigu eskutan. Orduan, labera doa, eta eroinoa ospinetako barazkia prestatzera. Konturatuko zineten, Bloody Mary saltzan, zigorrek erabili dauela, Worcestershire saltza. Ahoskatzeko, ia ezinezkoa dan saltza bat. Eta bueno, hori asmatu zabien, resuma batuan, 1835an, bi pertsonek, hor, etiketan bebai, saltza honen etiketan agertzen dira. Lea Perrins. Askotan igual entzungo zinuten Worcestershire saltza Perrins saltza bezala. Saltza bezala jendiak. Horik bik sortu zaren, bi pertsonak, John Willie Lee, eta, Lea, euskeraz, eta William Henry Perrinsek. Orduan horregatik Lea Perrins saltza. Baina egia da, irakurtza duzunean Perrins saltza bakarrik agertzen dela. Lea koitxaua hor, jendia berataz azten da. Ja, eta kontua da. Nundik sortu zan saltza hau? Izen hori, ez nundik, segatik jarri zioten. Euren kondaduagatik, zeurak eurresuma batuan bizizier Worcestershire kondaduan, eta bertako saltza moduan ezagutu izan zen. Ze gainera honek berandu ibili zien euren marka erregistratzeko, eta ordurako Worcestershire saltza ezagutzen zen zehose orokor bezala, orduan ezotzien baimendu euren saltza izatea. Da orduan marka berezi bat egin zabien, hau da, Lea Perrins saltza. A ber, ospinetan, barazkia, hemen nitu kipula izan dugu, gauza, azenarioak eta ezberdinan editu zuena. Nik ingo ditu dena luzokerra kipula eta piperminak erabiliko ditut. Neurri ezberdina daude, batzuk ospin gehiago, ur gutxiago. Nik hemen botako dana, zagardo ospina erdia, ura beste erdia. Gatza botako diot, baina proportzioan, hemen daude 300, 10 gramoko, orduan, 50, horra azukre junta, parkatu, azukre zen, hau da gatza. Azukre pixkat ondo etortzen zaio, estia, gozo puntu bat, gazi gozo hori, hemen, hauetan ondo etortzen da. Irekin aldi bat, azkenean bakarri behar duguna da gatza eta desegitea, eta jongo naiz, gure, hauek, eskerrik asko. Bai, itzalin jatzen. Nazten, martxan jarri zu? Bai. Bale, oso ondo. Mosten, gauza bat, horrelakoak, azenarioak eta mosten ditugunean, bakizu honek daukatela hanka bat olan, eta hola mostengoaz. Labantzen badigu, ras. Mostu inargara. Aukeran, holan. Igual ez da inerosoa, baina gero epe luzera hobetu. Labantzen bagara, atzamarrik ez du harrapauko. Hori da. Eta azala erabiliko dugunez, ondo garbitu mesedez. Orduan, hau, xarra da mosten, eta beti, azkeneko punta hau utzingo du, Ez du nahi txerri hankak eukitea. Hori da, gure bizitza hor jokatzea. Orduan, bakitzuk Worcestershire saltzonen jatorrixa, izan zen noble bat, Indiara joan zana, da han probatu zaben olako arrain saltza bat oso berezixa. Orduan, bueltan, bere kondadura esan zen, ia norbaitek asmatzen dauen saltza honen osagaiak. Eta orduan, bi pertsona honeik, sortu zabien saltza hau. Eta antza, atara esan olako saltza, esaten daue, oso, kiratxa zaukana, da usain potentia, da sartu zabien, soto baten, hor, upel baten. Da hor, utzi zabien urte baten. Da gero, urte baten ostien, nik uste otora posturen bat edo egongo zala, ia norek dastatzen zauen lehen hau, baina egon zien dastatzeko. Eta konturatu ziren, hartzidurak,
oso ondo injotzala saltzai, eta zaukala, beste ikutu bat, gehiago espeziatua, arrainan ikutua bat zaukala, baina erabilizaikela, errezeta desberdinetarako, kokteletarako, saltzetarako, eta hola nasmatu zen. Eta indartzeko, azkenean erabiltzen den saltza, normalen erabiliera beti da, potentzia indarra emateko, tanta gutxi batzuk erabili behar dira, ez da askorik bota behar, eta normalean hori olako haragi saltzekin, eta erabiltzen den zerbait da. Antzeko da garuna, gaur egun, hainbat jatetxetan ari dira garuna erabiltzen, itzein izan dugu hemen garuna zer da, erromatar garaian, beraiek erabiltzen zuten Starlus pastillo esan dezagun, eta hori zan azkenean antxoan da ura eta gatzakin da hori, ura hori ateatzen zen, hartzitu egiten zen, eta potentzia izugarria zeuken. Beste Worcester saltza. Zer bat aldi izan dugu gehiago Worcester saltza? Ez dugu gehiago izango. Ez dugu gehiago errepikatuko. Eta errezeta gaina sekretua da, baina, gaur egun badakigu erabiltzen diela antxoak, baratxuria, malta ospina, azukrea, eta desberdinak, zuk esadozuna bazkenien, potentzia izugarria emoteko, da horregatxik erabiltzen den kantidadia izaten da, oso gutxi erabiltzen die tantaka batzuk, botillak txikitsuak izaten die, tabaskon botillak antzerakoak, ze daupentzauta gutxi erabiltzeko. Egia da, dala, botillatxo batzuk erosten dozuna behin zure bizitzan. Eta gaina, ez da iraungitzen dan? Iraungitzen, nik uste dut, iraungitzen da aukiko dauela luzia, baina egisa da, nik bat daukada lagor sukaldean, eta 3 urtetik behin, eroste dut besteren bat, baina... Gaur erabili dugun hemen, ez dakitxo horien endagon, hasi ginenetik, ero agian ni baino lehen hau. Konfiantza bat ozta bai, oso ondo. Patri, pipermina, aukera daukagu, hasiak ero kendu, kentzen baizkeu indar gutxia dauka, ero bestela bere hortan hartu, eta xerra eta moztu, hasi eta guzti, nahi baduzu, zuen gustura, segun ze potentzia nahi duzuen, aukera daukazue, ero hasiak kendu, ero hasi eta guzti. Honek, irakiten hasi behar da, eta hemen jarriko ditugu. Ereinotza eta piperbeltz alde batzuk. Oso ondo. Zigor, txerrira bueltatzen, hitz egin dugu berreskuratzen da biela Euskal Txerrian arrasa, eta, proiektu desberdinak ezagutze ditugula Euskal Reixan honen inguruan. Tolosan 2 astegi dauz, nun bizita gidatuak eta itxe dituzten, eta gero, hemen behin baino gehixetuan komentau izan dugu maskarada proiektua lekun berrin, nun bertako arrasadan pio beltza, pio negro, txarrixa, eta, hori da ikusgarrixa. Hori aurkesten bada, itxe santurako, nik ustot? Izen horrekin, izena oso aitxe santuana da, Gustatzen zait. Taperra, hemen bar dugu konserva poto bat, taper bat, ero nahi duzuena. Jarriko ditugu hemen gure barazkiak, danan hasitza jarriko ditut, eta gero hortik berreskuratuko ditu, eta irakin du honek, gainen motako dio, eta egun batetik bestera, gure ospinetako barazkiak listo dauzkagu. Potentzi eta guzti. Gaurkoan. Hori, errekuperatze prozesu hori gertatzen ari da leku pila batetan, ez? Ez dakit entzun duzuen noizbait slow food mugimendua, hau sortu zen, 1986an, Erroman, Espainiako plazan, zabaldu zabienean, lehenengo kate azkarra janarixana, McDonald's bat zabaldu zabien. Orduan, kristoneko debatia egon zen, jende gehienak esan zaben, ez? Zeitzen dau honek hemen, ez? Gastronomia hain garrantzitsua dan hiri baten. Eta hor, gatazkak eta sortu ziren, da gaur egun slow food mugimendua elkarte bat da, nun 160 herrialdetan dau, eta 1.000 kide ditu. Orduan, ez da bakarrik mugimendu bat olan mantxo jateko, baizik eta balioan jartzeko gure gastronomia, lekukoa, jasangarria, ekologikoa, eta azkene batxorien editzen duguna. Geixau kosinatzia, kate azkarreko jana ditan jatia baino. Aukeran, eta ez dugu esango guk, ez dugula jan sekula horrelako batean, denetari probatu behar da, eta etzaiak zer egiten duen jakinin behar da, hori hobetzeko, baina aukeran, mesedez, etxian intzazue, poliki-poliki, labean gure txerriburua dagoen moduan. Txerriburua egin daukagunean, hau imaginatuko duzuen moduan, ekarri dut etxetik, hemen daukazue, honek kolorea nora kipulari eta aldatu zaion, eta testura eta aldatu zaizkion, baina, labekoa behar dugu, eta etorriko gara saltza banatuta, bestaldetik gure
txerriburua hori mamurtuko dugu, eta, bueno, hemen sekretu, zer izango eta hemen? Bueno, hemen hamburguesa hogi batzu, Oskar. Hau bestela gero lehortu egiten dira, eta jarritxo etor, mantakin, goxo. Gaina, 8 ordu hor egoten badie, lehortu ez tiengo ba. Hobe, hor, lasai. Beitu. Txona. Hau desegin iten da. Eta, hilabete honetan, argiaren faktura pixkati gotzen bada. Bueno, merezi izan du. Bueno, induguna da, atara dugu, saltza birrindu indugu ondo, kendu indigu hemen daukat, espada, ere inotzata. Eta induguna, birrindu saltza, eta ingo duguna da, hemen marmurtuta, sartai batera pasatuko du, sartai honetan txigortu ditu dela gure hauek, dena hemen ez dugu zikiltzen alperri gauzak. Eta ingo duguna, bota ona eta saltza pixka botako diotolan. Usteko zerbait, xamurra, baina ez olan umelegia, Hau erabili aldo zuen izan ezkero, gero kaneloi batzu betetzeko lasaina bat diteko, bexamel pixkatekin, nahi du zuen. Honek, onartzen du edo zer. Zigor, zuk hau emojiekin olan deskribatu nahi bat zenu, izango zen txerri bat, bai, saladeiska bat, ni oso emoji gutxi erabiltzen diket, eta sua, edo. Eta tomate bat eta Bloody Marya sartu beharko du. Hori da. Eta koktel bat, horako, geratuko gatzu emoji luzia. Bueno, nik joku bat proposatzen dut, baina esadoztazula, esarela oso emoji salia, ia esmatza dituzun, pelikula honek emojiekin. A ber, zer izango, oza, pelikula baten izen burua izango da? Hori da. Adibidez, hau. Kafea eta hiru perla. Eta hiru perla, ez da gitola, botatzearen... Audrey Hepburn. Gosaria diamanteekin. Hori da, gosaria diamanteekin, oso ondo. Nola ikusten da gidoia irakurri gala, Hori trampa da! Bale, parkatu, ez, bakarrik hori justu ikusi dut, hori bakarrik, Patri. A ber, orduan hau, kanpaia holanda, hiru arkume? Judy Foster. Eta Anthony Hopkins. Nola da? Bildotzen, isiltasuna. Isiltasuna. Pelikulon. Hor zuela, euskazu, izu esaiatu, Iau, gizona, elkarrizketa, zaldia. Ostra, zendu berri dan, Robert Redford. Zaldiekin hitz egiten zuen gizona. Zurlatzen ziena. Zurlatzen zien, gizona. Bai. Hori da, kriston pelikula. Eta hau gastronomikoa gainera. A ber? 2 tomate eta arrautza. Ostra. Tomateak horriak, berdea badira badaki. Claro, eske berdea esaten motzu dia horre errexo bajartzen dut, zigor. Tomate berde frigitua, beste pelikula oso homa. Tau? Ostra, bai, lupa bat bilatu, zerbait, eta arraina, Nemoren bila, eta bueno, badauz Ostra, imaginazio ematen badiozu, pasote. Bai, egia da, gainera. Baina egia da, nire alabak eta idazten dituzten mezu batzuk, 2 hitz, 8 emoji, eta zer esaten, ematen du, bueno, ez dakit, destibratzen nibili behar dela. Ontxe esan daue, belaunaldi berritxek eta geroz eta emoji gutxi hau erabiltzea dituztela. Bai? Bai. Gehi hau dela, nik igual, bidatzotan, nire lehen guzina da, bakarrako 2. urtean, eta esato ez da beti. Baina, emoji horreik, konkretuki horreik ez bidali, zahar bat ematen dozu. Osa, badauz, depende ze emoji erabiltzen dozun, batzu die zahar emojiak, eta beste batzu die eurak modernoa. Vale, eta ez dituguno bidaltzen emoji bat ere ez, ni bakarrik egiten dut. Serioa. Hau, eta holan txistua musua bidaltzen dana. Musua da bastante de viejo. Bai. Plater bat atarako diozu viejo honi mesedez. Agure honek aurkeztu din behar du hamburguesa moderno hau. A ber, nuna atarako zu nahi duzuen bezala. Claro, gaizki aukeratzen bada honik. Hola, bakarra. Venga, hemen, hau ez da sarrena, hau oso modernoa da. Oso modernoa, neutroa, klasikoa, betikoa. Bueno, listo. Hau izango zen? Hartu horrela. Jak, jarriko. Dauntxa asko bai erabit, olakoak eramaten diez, hamburguesate gixetan eta egoten da beti holan txerrian opzio bat.
Bueno, hemen, eta esan dakoa, honen ni gustatzen zaizik, hamburguesan, olakoetan, pintxoak egin ditudanean, horrelako ospinetako ikutu bat oso ondo etortzen da, freskotasun ematen dio, bizitasun ematen dio, eta, hamburguesetetan, hauek luzokerrak oso ohikoa diren zerbait da, etxean eitea badaukazue, gero bat egingo dut gure lankide maitagarri batentzat, ez duela holakorik nahi, berak aurre abisatu dit, eta zeatik ez. Probatu dut, eta pikante puntua badauka. Zerako sorpresa. Hor, bat alde baten, eta bestea bestaldean jarriko du. Espada. Bai, espada. Eta, listo, inungo saltzarik eta ez dio botako. Nahi izan ezkero, hemen. Hau, saltza pixkatekin. Bustiko dugu, ketchup bat botatzea baina aukera nobe. Eta, hemen daukazue gure txerri mamurtu hamburguesa Bloody Mary saltzarekin. Erditik moztuko dugu. Erditik moztuko dugu. Eta... Hau bakizu, bauzela holan leku batzuk eskularroak da, emote dutzala jendia, keoso ikintzen badia. Guri legunean ongin olako sokuki bat egin, eta esan ziuten, hori guantekin inberko genula. Eskuak garbi baldin mauzkazu. Oso goxua. Benetan baietz. Olako... Untatoa? Bai, ez hau izango zen, txerria, sua, ogia, tipula, badaue luzokerran emogia bebai, honetan dauzka. Sua zer da, hoti botatzen duguna, ero... Badauzte xente, bai. Hau lehuntzeko pixkat, oin zeo zer holan, untua garriero baduko. Bai, oso lehuna, sobrasa da. Venga, bazen, igerilikura urgabe. Erresta harinekin jarraituz, nik txerrixan sobrasada ekarri dut, baina hori bai gaur errezeta horako vegetal baten jarriko, eta horregatxik ekaritxu du porruak, eta burrata, lehen esadotzuet, 5 osagai izango ziela, 3 nagusi, eta gero, gatza eta oliba, horrek ez kontatzen. 3, eta errezeta holaxe joango da. Porruak garbitxu eta labeko erretilu baten olio txorrota da eder batekin jarri. Gatza eta piper beltza bota eta 40 minutuan 180 gradutara erre. Bitartean sobrasada txikitu da sartagin baten txigortu bere olixua atara arte. Gorde. Porruak plater baten zerbitzatu burratakin eta sobrasadakin apaindu. Berez, holaxe gaur simple etorri gara. Ni sobrasada kostau jata aurkitzea, hau da honek etorten dienak pate antzera. Untatzeko dala, bai. Bai, ze atzo inauen, eta algortako harakinei galdetu, da ia zaukien sobrasada bere osotasunien, txoixo bat izango bazan bezeroan freskua, eta nik Mallorcan holan probau nauen, holan ekarri ginen, baina esan zuztan, enkarguz izan bizala, holako leku espezializatutan, baina bestela, ez dala ohikoa. Ez. Hemen behintzat. Nik esaten dizut, lehen aipatu dut, harakina gurin jutan izena, eta bera gustatzen zaiolan inventatzea eta gauza berriak eta probatzea, eta sobrasada badauka, eta berarekin, datorren biarrostirala, datorren astean famatuen errezetan egunean, hemen di famatu izan behar digula, zuek ere famatu zaretela, mesedez, bidali bideoak, dilistak eskatu dizkidute. Dilistakin zer ingo dut, sobrasada pixka botako diek. Baina ez, egingo dute, ikusi dut olan zerbait berezia egin behar du, beste modu baten ze. Nahi ditu, bere amaman dilistak hobetzea hori ezinezkoa da. Ez. Kontu, sobrasadakin jongo gara. Sobrasada berez, jatorrez, Siziliati datorren zerbait, naiz eta gaur egun ezautzitun hemen, eta izendapena dauka, horre Balear Uhartetakoa, baina berez nahi du esan sorpresa. Nahi duela esan txikitua, eta hori esan estekiak eta iteko modu bazan. Eta hor, normalean izaten da, txerri haragia, txerri gantza, piperrautza eta gatza. Gero etorri zen, Ameriketatik ekarri zutenean, piperrak ekarri zituztenean, piperrautza botatzeana.
Osa, beriz, holan, gorri berezi hori, Gorri ikutu hori, lehen ezan gorria, eta esate izu, Sizilian hasi izan, baina gero Mediterraneo itxasoarekin ireki izan, eta, bueno, famatuak ziren, hor 16. mendetik aurrera ero, Balear Uharteetan ja asko jaten ziren, da, esteki bazan, haragia gordetzeko modu bat. Zure baimenakin, zigo? Bota, biteli. Labera. Vale. 180 gradutan, hori 40 minutu edo, joango diolan, txigortzen. Vale? Bueno. Krematxu egon arte. Oso ondo. Bueno, jatorrizko izendapena daukan hontan, hor badaude arau batzuk, naiz eta esaten duten, esteki bat danez, eta hemen odolosteekin eta txorixoekin pasatzen da moduan, etxe bakoitzak modu baten egiten du, ez? Bere errezera daudeka. Baina hor, gutxieneko batzuk mantendu behar dira. Orduan, eukin behar du, 110 eta 60 bitartean, txerri haragia. Vale. Gero, txerri urdaia, 140 eta 60 artean, behar du izatea. Gero, kiloko 20-30 gramo gatz. Vale. Orea daukasunean, jain dezuen enasketa guztia, piperrautza 60 gramo kiloko, ore kilo horrena, eta gero batzu, botaten diote piperbeltza. Beste batzu botaten diote oreganoa, ero beraien espezie. Bere sekretuak. Bai. Eta zuk ekarri duzuna gaur egun dana holan, pixkat, azidira saltzen da holan, direna holan untatzeko, eta horrako. Bai, holako potuetan. Bai, gantz gehiago daukate. Baitu. Orduan, gantzaren arabera, bai, ze azkenean, zu zerbait krematxua izateko, bakantzak badauka doai zoragarri hori, gure gerri inguruetan batzeaz gain, badauka. Hemen agertzen dana. Hori da. Botatzen dugunean, bere, apurtxe bat olixua botatotzagu, baina ontsa da bere olixua holan agertzen, eta gero hau, kurruskari eitzen badugu, holan, gainetik hori da, olixo bikaina da zapore kristona eman gotzena. Hori normalian, Mallorkakoa erosten bodozu edo jatorrizko izendapena daukana, txoixo forman hartuko zuen. Da. Hori da, zati bat moztu, azalaken du eta bardinain. Bai. Geixo kostauko da holan desegiten, hau ikusi oso segitxuan eitzen dana, baina, bestela beba, ondo geratzen da. Eta Italian zuk esan duzu sobera, zela edo, nola ditzen za? Sorpresa. Sorpresa. Sorpresa, sorpresa. Sorpresa, ez Italian badau, baina ez da Sizilia inguruan. Gehiago da, Italiako penintxulan, hor dau, enduia, izeneko pasta bat, pasta bat, olako sobrasa antzerako bat, bai, dalo olako pasta pikante bat, dauela, Calabria inguruan erabiltzen da, ia, justo, gainera, getxon, zabaldu da olako leku italiar bat, holan, saltze ituztera euren gaztak, eta euren estekiak, eta igual, errezelaren bat asmatukot enduiakin zeda. Eta lortzeko eta, lortzeko bai zean saltzen dago, Bitu. Claro, algortako, baitu. Areetako den da horretan. Oso, ondo. Beraz, bai, ekarriko dugu. Eta honek, ez dauka misterio handirik, zigor. Labian geratzen da, hori ez, porruak. Iken, gero burrata ingo duguna da, hemendik zabaldu, burrata bakitzu oso krematxua dela, daukala geruza bat mozzarella izango bazan bezala. Bueno, mozzarella dela. Gaineko geruza hori, kanpoko mozzarella. Bai, kanpokoa mozzarella da, baina barrukoa da olako estratxatela antzeko, ikusten duzu ezelako krematxua gertzen da nola orduan. Ontxe, koiaratxo batekin atarako itxugu, atarako dugu krema guzti hori, eta jarriko dugu, porrua, sobrasada eta burrata. 3 osagai izadotzut. Eta beroan jango du, porru hau beroan da, eskateko zerbait da. Hori da. Bueno, betxengo du porruak egin nagoen arte, eta hori txadoz. Porruak erreta, zigor geixo nahi badugu, bizkortu nahi badugu prozesu hau, osuak jarri biherrian, erditxik alditugu moztu holan, erditan, eta, 45 minutu izan biherrian, hauki geike, 25. Bai, ero, lehengunean erabili genituen hemen goratze zara potoko porru horiek ere, gorritu aldituzu esartai batean azkenean, ero, labean golpe bat, piztu duzunez labea, golpe bat ematen dizu, eta horrekin ere, potokoan, esan nik askotan erabiltzen ditut, eta horrek gainaz, deitze zaire pobreen zaizuriak, eta nolan ospinolio batekin, ero maionesa pixka batekin, zoragare geratzen dira, eta eskura dauzkagun zerbait da. Hori, eta lehengo geruza geratzen daulan, apurat desatsegina hauan edo latzaua, baina barrukoa geratzen da gordina, biguna. Orduan hemen txe. Eta atertxo baten jarriko itxugu.
Oso ondo. Raziokoak? Utsi porru kontuak kontatzen pixkat, bale? Kontako. Venga, hieroglifikoen garaira, Egiptoko garaira juten gara, eta, bakizu, antzineko piramideetan eta porruak agertzen zirela, eta badakigu, piramide hauek eta eraikiten zituztenei porruak ematen zizkietela jaten. Orduan, aurrak jan itzazue porruak, ze obeliz bezala, gero harriak, pilatu alko dituzue, nahi beste. Bakizu, hor, gero, greziarrak egon ziren Egipton, erromatarrak egon ziren, kristautasuna etorri zan, eta hieroglifikoen idazkera hau, hori zan, pekatua moduan eta debekatu inzan. Kontua da, azkenengo hieroglifikoak idatzi zirena dira Kristo ondorengo 4. mendean. Eta hortaz jakin zuten azkenengo apaisak gero hil zirenean, etzan geratu. Desagertu izan. Hainbat jente saiatu zen, horrek destifratzen zer esan nahi duen, eta zebai batzuk marrazkiak eta ikusten ziren, eta ez zegoen modurik. Hor, Napoleon Bonaparte handiak, aurkitu zuen arte Rosetako harria. Rosetako harria zer da, hor 3 hizkuntzatan zegoen, esaldi, eskaera berdina idatzita zegoen, ez? Zegoen hieroglifikoetan, gero beste bat zala izenen nahi zuatzen, baina etzana, eta gero greziarrez. Greziarra bazekiten, nola zan. Orduen, hortik tiraka lortu zuten, signu horiek zer nahi zuten esatea, eta itzultzea, eta gero ja, hasi ziren hormatan da piramideetan da irakurtzen, gehien batez, faraoien garaipenak, beraien garaiko ohiturak zeintzuk ziren, eta, horako kasualitate batez, bestela, ez genuke jakingo, zer esaten zuten horietan. Pentsau. Oso politia da, hor natura agertzen da signo pila bat, gero pertsonak eta baina, karo. Eta gine irakurri alda, eskerretik eskumara, eskumatik eskerrera, goiti bera, erobetik gora. Eta porruren bat agertzen da hor. Porruak agertzen ziren. Baina, jakinin behar dela irakurtzen. Jakinin behar zen du, nundizi joan kontestua jakiteko. Idatzi zuenak, eskerretik eskumara idatzi zuen, eskumatik eskerrera idatzi zuen, goiti bera idatzi zuen, erobetik gora. Batzutan guri, nire semean, ematen egin gara egurraz, berak ere ez du lertzen zidazten duen. Koitxaua. Ostra, Biteli, karreko zuten batean, bere hieroglifikoa. Ni porruekin, lehengoen eskondu zan, gustatzen gaten sukaldari bat, neska bat, eta lora sorta bezala, eraman zitsu nolako, izan zan, zakite, ordendan inzatzen edo, betik ziren porruak, eta gero porruen gainen zuzen lorak, olan txurixak, ordenan zen porru lora sorta bat, zan, benetan ikusgarrixa eta politxa. Niri, inuenen GR amaika, 2014an, etorritzen Kataluniatik, Euskal Herria Pirinioetatik, menditik horrika amaika egunean. Eta azkenengo egunean, hemen, etzeukaten zer, eta lagunak eta etorri ziren, da hor. Azenario batzuk. Zerbak. Zerba olako eskukada bat, azelgak, eta han agertzen nahi zan, arri batekin podium bat izaten, da horrekin, da argal, eta... Ara, jonberko dut antiko natortzeko. Zerbak igual janbiko zinitxun, holan sobrasakin da burratakin, honek emototzak grasixa, holan apurtxo bat, gure barazki xei. Betxu, zelako itxura ona, 3 osagaiekin, porruak, sobrasada eta burrata. Eta jateko, 2 herramienta, labana eta sardezka besterik ez. Hala, hori zurtako? Honetako. Mostu lehen aurrena, bia bestela, mosten garen bata besteari. Kombinazio berezia, Oin izango izu emaitza zein dan. Egin du, hori ona izaten da. Normalean Patrick egiten duenean ona izaten da. Baina hemen beti itxen dut. Kontratuan dagoelako, Ez oso goxua dagoelako. Bai. Benetan. Eta oso brasa desbadukazue, txistorra bat, ireki, haragi atara, eta berarekin ere aukera, hau, berdina egiteko badukazue. Bikoin. Oso ondo. Bia, rostia da, famatuen eguna, eskaera berezi bat, eta... Bai? Txorien hemen, zuekin, asteari bukaera emateko. Berriz, etorri guekin. Agur. Jaten jarraituko.